Abesten hasi behar nun saio hau, baina ez deunai eurikan, ez deunai kristali puskatzikan, eta hitzak esango ditut. Aratuzte, Sara aratuzte, mundakarrentzat egun oberik ez. Bueno, ez dakik gariko, izen musibili naiz. Oso ondo bili zara, bai. Egun garrantzitsua, ez da? Ba, ja bigun faltatzen dira, ja, da, bueno, ja, urduritasuna, da, kalean soaz bebai, da, somatzen da, ja, begira da, ja, da, urritezara barruti zartzen da, da, jaz da faltatzen ezer, da, oso ondo zan duzu, bai, 1980 egindako abestia, hori izaten du, bai. Ona. Ba, launak, adibidik, gaur, inauterin arira ibiliko geha, eta nola ez, mundakako inauterin arira. Zailo, ikiarria dator. Inauteria datoz, baina mundakan aratuzteak, ez da? Ba, egun mundakan aratuzteak esaten digo. Bueno, Euskal Herri osoan ioteru bezala karnabalak edo, ioteru bezala ezagutzen dira, ez? Baina gu aratuzteak esaten. Eta abestia esaten bezala, egun honena dator, ez da? Egun honena dator, gu mundakan pila bat jai, ez dakit zelan entzuko den hori, ez? Baina jaia ditugu, San Pedroak, Santa Kataliniak, Euskal Jaia, udaren amaieran, beti gastronomian bebai murgildutako jaiak dira, ez? Baina guretzako aratuzteak, igande hori, domeka hori mundakan, sekulako guna da. Eta hor topatuko ditugu atorrak, lamiak, danetik topatuko dugu, ez da? Atorrak beti danik, gero etxengo dugu, edo sakonduko dugu, baina lamiak, ja, transiziotik edo 1987 urtetik eguna biribiltzen dute, da egun ikaragarria da. Ona, eta esan dezuna gastronomiakin, ze zugalde arluan, zehotea egun hortan jateko gaur gozogintza emango jo. Ondo? Gozogintza primera. Hor beti ondo, ez da? Hor beti ondo. Aurrena zabela ondo bete, eta gero gozogintza, zuzenian gozogintza, Ba, ingo deuna da, babareaz bat, ikusiko zuek, zerbait oso goxua eta xamurra, eta pare balagungarri, eta aldi berian, mundakako inauteriak ezautu. Ados? Bai, aratuzteak. Aratuzteak, bakatu. Earra saio bat horrena. Bueno, lagunak eta garikoitz, garatuko bizuet, pausuz pausu, nondik noa ibiliko gehan, bale? Esan deun bezala, babarroaz bat ingo deu, laranja duna. Nola ingo deu, hemen esnia dakau, laranjak eta kanela. Ingo deuna da, berotzen jarri eta infusionatu, bi laranjan azala birrinduta botako dio, baitare kanelatxua, eta hoi irekin baten unian, alde batean utziko deu, eta gingo deu nastu, hemen garrautzauen gorringoakin, azukriakin, baino marian, xoabe, xeatik anau, da natillas batzuk itia bezala. Eta horra adibili behar deu baino marian, xeatik an, 85 gradutik pasatzen bada, mostu iten da. Orduan xoabe ibiliko geha, txian termometrokin ehaltzeat ibili, ni ikusitet. Hor, 75 gradu pasatzeitu nien, loditzen bezala azten da. Eta hor ja, bakizu, gorputzak esatizu, nola di joan, eta momentu hortan ningo deuna da, atea, eta hau esetzen utziko deu, hau dia gelatinak. Gelifikanteak edo horrelako. Gelifikanteak, eta ingo dituguna da, gero, bai gelifikantea, bai infusionatuko esnia, eta arrautza azukrokin nastu, eta gio, hau dena, ostuta dakaunian, esne gaina, dakatela, ozgailuan, ingo deu, arrotu, elkartu, gorputza guendik eta hobi hartzeko, eta hoi ja, bai, ostutzen lagako deu. Sekulako postre izango da? Sekulako izango da. Hoi bakarrikan ja sekulako da. Gero hor ateatzen da, ja, kenelo batzuk bezelateko du. Bolatxo batzuk elatu izango aliz bezala, baina izango da, hori, natillas batzuk, laranja zaporekin, baino gaina pixka gortuta. Baino lagungarri pare bat gauza jarriko eskio. Jarriko eskio, mandarina batzuk konfitatuak, ingo deutuna karamelizatu bezala. Hemen ingo deuna da, azukre honei, mandarina baten zukua botako jau, eta beste mandarina ingo deuna da, zuritu eta erdibitu. Eta azukre hortan konfitatzen utzi. Konfitatu, lasai. Kontu zibili behar da, aurrena utzi behar duk karamelo kolori hartzien. Eta kolori hartzen unian, gio erreiten da. Orduan gio ja zua geizten dio eta xoabe karamelizatzen juten. Eske postreak zehatzak izan behar dira.
Hala izatea, zehatzak, eta bai, askar-askar zapusten dira, eta beti adion behar gara. Eta beti dira, bai, testurak, temperaturak, eta ondo kudeatu behar ditugu. Eta hori gero, ostutzen utziko deu, eta ardun geldituko da, mandarina erditxo bat, karamelizatu da, bolatxo horren gainean jarriko diola. Eta hori gutxi balitz, baita egingo ditugu hemen, kakahuete hauek, karamelizatu. Garrapinatu izaten da? Garrapinatu antzeko zerbait. Hemen dakau, ur pixkat, azukerkin naztuko deu, eta estilla. Ingo deu, zutan jarri, hoi urtuta da honean, botako ditugu kakahuetek bertara, hueltak hasiko gea, eta garrapinatuta da denean, ateako ditugu, ostutzen utzi, da hola kurruskari pixatu batu edo. Eta menta ostua, ba hori, freskarri pixaten man, da kolori emateko. Ados? Oso ondo. Bueno, eta hau esan da lanian jarri bihar gea. Beitu, nik hau infusionatzen jarrikoet, ez nia laranjakin, eta kanelakin, eta zuk inbiardezuna da, mandarina horei, zuku atea, azukrekin nazteko, eta beste bi hauek zuritu ingo dituzu, bale? Zuritu zelan? Larruak endu. Larruak endu. Azalak endu, eta osoikan albaz utzi, eta gero mosketat emango du bertitikan, da hola, bi pusketa aukiko ditugu karamelizatzeko. Lehenengo honen zukua, da gero... Eta gero hiek zuritu. Bai, ni ganera, nire hortuan mandarinak eta laranjak, eta eta da honian mordo bat etortzen dian gaina, ezta? Bai, batzutan, a ber, negu batzutan gehiago, eta beste batzutan gitxiago, ez? Baina, bai. Baina oso onak dira, zitrikoak eta gaina oso ondo ematen dira Euskal Herrian. Bai, ganera. Bai, kostaldian gaina oso ondo ematen dira. Bai, da kiguak be, bai, da garai batean, pentsaten zendun, jo, bamen, kostaldean, da ganera, hemen, kantauritzazoren alboan, eta horrelako gauzan, ez? Ematen ez, baina... Ondo ematen dira, bai, ondo ematen dira. Bai, ondo, eta gaina urte guztian ematen nahi dira. Osea, guk baserren ebadakau laranja zuaitza, laranjan zuaitz ondua, eta astezea hartzen, eta urte guztien ematen bezala da, Hor gelditzen dira neguan. Bai, neguan. Hor gelditzen dira. Hori bai, gio onditzen juten dira eta pixkan lehortzen, baina bueno, momentuan... Baina oso ondo, nire gustatzen zergitila bat. Bueno, mundakako aratuzteak, noiztik handaude hauen martxan? Noiztik, egia zan, osea, 1857 urtean, daukagu... 1857 urtean da, gure lehenengo, ez dakit, referentzi idatzia, non mundakako alkateak, Bizkaiko jaunari, eskatzen zion que respete esta fiesta de tiempo inmemorial. Orduan, 1857 barkatu, garren urtean, ja, mundakako alkateak esaten bazuen de tiempo inmemorial, ba, egia zan ez dakigu. Beste uno, ez dakigu zenbat urte gehiago. Ez daukagu data konkretu bat, ez? Baina, bueno, gu ez dugu esaten Euskal Herriko iauteririk, edo araztuzterik antxinekoa dela, baina antxinetariko bat, bai. Data konkretu bat ez dago. Ez dago. Antxinatik dator. Baina antxinatik dator, ez? Da hori, bueno, egia zan, bueno, pila bat garai egon dira, ez? Adibidez, jo, ba, Frankoren garaian adibidez, ba, jai pagano bat da, ez? Da jai paganoetan, Frankoren garaian debekatuta zeuden, ez? Da hor egon dira, ba, pila bat abizen mundakan, adibidez, Egile hor, Gondratarrak, Juanito Sakristaua, Alonso bebai, da pila bate orain bere semeak eta bero, eta dauz buru belarri bebai lan egiten, da horiek garrantzi handia esan dute mundakan, ez dakit garai txarretan edo garai zaietan edo garai gatzetan dan hau eramatea, da lan egitea, da orain gaude, bueno, garai on batean, baina beste batzuk egin duen lana gaitxik. Mantendu duelako garai zai horietan eta aurre eraman dute. Eta hori bebai neustu dut, aipamena eman behar dela, tal. Gero, bebai, bueno, era garaikidean ja, edo, transizioan, edo 80. hamarkadan, adibidez, orain ez dagoen Jose Antonio Lozano adibidez, niretzako garrantzian du, garrantzian dia du, zenen, bueno, pila bat abesti egin zituen, mundakako abez batza bebai sortu zuen, da orain jaz dago gurekin, junzan, da ni uste dut mundakako bebai, bueno, beste batzuei bebai, baina zor diola, ez dakit, kale bat, enparantza bat, ez dakit zer, baina zer, zeren lan handia zuet, da orain bere seme alabak, adibidez, ba, Gaizka, bereziki Gaizka Lozano, da Eunate Lozano mundakako lamietan, lan izugarria egiten dute. Zeu nada nolako herri txikitan nolako jende egiten duen lana, bestela, perrekatuko zian gauzak, ez da? Claro, aitonak, semea, lobak, bueno, oso polita da. Egia zan oso polita da. Bueno, eta aratuzte egun honetan, hemendikan bi egunea datorrela, ze topatuko dugu mundakan bertan? Nola dia azten da eguna? Egun azten da txistulariekin. Bueno, ni uste dut aratuzteak azten direa Kandelari egunean, otsaiak bian uste dut alera, ja txistulariak agertzen dira, tal. Da gero ja, asteburu osoan, ba, bueno, ekitaldiak dau. Larun batean adibidez, zapatuen esaten dugu Bizkaieraz, larun batean, bueno, eumen danborra dago txistulariekin, da, bueno, egun polita esaten da. Domeka edo igandea da, egon igandea. Igandea da, azten dira... Bestea da berotzeko. Claro, bestea da berotzeko. Da, bueno,
Azten dira txistulariak, goizean, gero guerdian ataraten gadagu, da gero arratzaldean, ja, boru bitzen dute mundakako lamiak, bai. Goizean txistulariak, eta esanten zunean gu, zuek ateratzen zate... Mundakako atorrak, ataratzen gara 12etan edo, lehenengo bi egoitzatara, mundakan dugu bi egoitza, bi residentzia du bi egoitza, juten gara, bueno, abesti pare bat abesten eta, ja, 12 azten gara, Jose Mari Egilehor, Atorra zenaren etxepean, azten gara, ja, horrelako, ez dakit, pasakaiez esaten diogu, ez dakit, kale gira edo pasakaieza edo ez. Azten gara, herriko zenbait leku berezietan gelditzen gara, Atorren bebai, Juanisto Estrakiztao, Josan Lozan etxepean kanta batzuk egiten ditugu, da, gehien bat, plazaratzen dugu horrelako liburutxo bat, jendiaren emoteko, non liburu horien barruan, dator, ibilbidea, non geratzen garen, ze abesti egiten ditugun, abestiren letrak bebai, jendea parte hartzeko bebai, abesteko gurekin, eta hori, bueno, urtero antzekoa da, egitaragua oso berdina da. A ber, gehienetan pasakai esan edo egiten ditugu 16 abesti edo, 8 edo horri bueltan esaten dira beti berdinak. Da bedo beste 8 juten gara aldatzen. Egia zan, urtero kaleratzen dugu abesti berri bat, abesti hori, azkenengo 365 egunetan mundakan pasaden zeo zerren antzeko edo esaten dugu, da bueno, da liburu horretan, jendea irakurri aldu, gurekin dator, da, bueno... Zenek kudeatzen ditu, zenek iten ditu abesti berri horiek eta... Abesti hori, gara 400 bazkide, ez? Da, hori artean musikariak dauzkagu, da jendea, jende asko murgiltzen da, jende asko murgiltzen da, bai. Vale. Bueno, eta azken geldunea, bakit moian dala, ez da? Bai, portuan. Zer zer berezia izateala, ez da? Unkigarri, dioztu dut daudela, bin momentu unkigarri, bat da, guerdiko ordu erdietan eno, pasakai esado egiten dugu, da jamaitzen dugu, geldialdia da, kaian, portuan, ator guztiak zuriz jartzen dira portu sarreko ez dakit mueian edo, da, zuzendaria jartzen da hor goian, ez dakite horrelako leku batean, da bi abesti egiten ditugu, beti jitaja eta jotake, da hor egiten ditugu bi abestiak, da hori izaten da, momenturik, pila bat jende goten da, argazkilariak, horrelako gauzak, da esaten da, oso momentu, unkigarria. Hori, da gero arratzaldean bebai, gero itxengo dugu igual, arratzaldeko 7etan bebai, mundakako atorrak eta mundakako lamiak batzen dira hor goiko kalean, da horrek egiten dugu bi abesti bebai, lamiak eta herri maite, Josan Lozaloren abesti, herri maite da, mundakako abesti bat, himno bat bezalakoa, horrelako da pila, abez batzan da pila bat lekutan abesten dena, da hori bebai izaten da oso momentu unkigarria. Portukoa da arratzaldeko 7etakoa, bebai. Ona. Bueno, eta hor, esan dezu, 200 bat pertsonak partzen ditu, zenbat atorra dijo, hasta zenbat lamia daude horre festa? A ber, lamiak ez dakit, baina atorrak pasakaiaz edo kale jiran, joten gara berronda, 30 pertsona, 300 pertsona hortik, bai. Mundak ardilla, horre, hortik, bai. Olatuan bezain beste, gaur egune olatuan igual, Olatuan pila bat jende goten da, bai. Agertzen zara igual egun azteko egun batetan, 8etan da 200 pertsona horretan. Jendia lanik esalduiten, egiten dute, bai, horlako gaza izaten dira, bai. Da momentu unkegarrienak niretzako horiek esaten dira. A ber, egun guztia da unkegarria, guretzako egun guztia da unkegarria, baina bi momentu horiek, da zuzendari moduan baldin basoaz bebai, esaten dira pasada bat izaten da, bai. Gaina guain zuzendari lanak iten dituzu, ez da? Zaude buru belarri, ez da? Ez, ni zuzendaria izan naiz, birritan, 2017an da 2020an, aurten zabil fresko daukagu, seguelako zuzendari bebai, izan dakoa bebai, da oso ondo egiten duena, bai, ni egiten dut hori, eta gero beste gauzak egiten ditut, adibidez, gitarren koordinatzaile edo horre zeo zer naiz, entzaio orokorrak azten dira 5 aste baino lehenago, baina gitarren kontuak egiten dugu larun batero, 5 aste baino lehenago, horrelako entzaio orokor bat, danon artien. Baina gitarrak azten gara iraian egiten dugu entzaio bat, urrian beste bat, azanoan beste bat, amenduan beste bat, da urtarrian beste bat. Da hori da, gitarrentzako, jendea, bakizu zer pasatzen dan, akordeoiak orokorrean solfeoa dakite, da musikan oso arituak dira, ez? Baina gitarra, jende asko dauka gitarra bat ganbaran, da hori lagundu behar zaie, abestiak... Eta errefreskatu, urte guztian ikutu gabe ganbara... Ganera badakizu zer gertatzen dan, atorren kontu honetan, konturatu gara, bakoitzak adin ezberdinikoa gara, kuadrilla ezberdinikoa, da honela dela medio, elkartzen gara pila bat jende, igual urte osoan ez dukula erlazio askorik, da lagunak egiten gara, harreman oso estuak egin ditugu,
la primerako proposamena da. Hori herriantzako kristona da, ez da? Kristona da, ni ez dut, ni beti izaten dut, hori herriak aberastu egiten du. Aberastu egiten du, gu herri txiki balgara, baina kontu hietan oso aberatzen. Haundilla, aldi berian haundilla. Olatua haundillena. Luzena. Eskerreko luzena, bai, hori bai. Vale. Hori bai. Bueno, hemen, beitu, lehendabiziko urratzak eman ditugu. Hemen dakauia esnia, infusionatua, beitu, azalakin, eta baitare kanelakin. Hemen guen gorringok eta azukre botako ditugu, eta baitare gelatin hauek pixkat lehuntzen dianean bertara botako ditut. Eta guain bai jun behar gala mantxo, eta esan dizuten da momentu hori, jun behar gala hueltaka, eta 85 gradua ez du iritsi behar. Bestela mozuten da, 82, 83 gradu da honean, kanporatera, huelta batzuk eman, ostu, eta gero esnei gainakin elkartuko dugu. Baina bitarten jungo gea, erreportai bat ikustea. Bai? Bai, ikusiko zu, gaina, zu zitrikoa dazkazuela esan duzu etxean, ez da? Bai, ikusiko zu, pila bat ikasiko dugu. Amaia Diaz de Monasterio gurenen gana jungo gea, eta gaur, zitrikoi buruz itengo dugu. Guazen bertara. Kaixo, Amaia naiz, zeuketan doztazue, eta gaur gatoz oinarrizko dian fruta batzukin, zitrikuakin. Guardasolak gure gorputzerako. Buruzue geixo jakin? Etorri! Oinarrizko dian fruta batzukin nator gaur. Neguko frutak. Eta azpimarratu nahi dut, naranji eta mandarinak. Zatik, argitasun falta handixa daku. Negua izan da iluna eta hotza. Eta udaran fruta honek zuaitzien usen bitartian jaso dauen eguzkixan energia dana, daku aukeria jateko negua jaiken danean. Zer ekartzen duzkoen naranjak eta mandarinak? Antioxidante pila bat, vitamina C esaten dana, ez da? Gripiakin, katarruakin gauzenian, gehitu ingoitu. 2 mandarina naranja bata. Eta fango garana da, egunien ziar horrek txertaketan. Naranja eta mandarinatik dana janleke. Azala, zurixa eta fruta. Eta ni galdera bat ekin dutzuet. Frutia jan iken dozue, ero eran iken dozue. Naixo dut, zuek frutia mastikauta jatia eta proetxaikia bere zumo, bere aragi, bere parte guztixak. Zati bertan dauz, fibra batzuk oso interesantia dianak kolesterola jaisteko, daku vitamina C-ri esker infezioetarako babes handixa, trombosisak eta arazo kardiobaskulark babestu itentu, potasio pila babe badako txixa eraiteko, oso aberatza da. Eta fruta honek ekologikoak erosi eskero, zer esan. Zer gehiago esan, nere botikinean, naranjak eta mandarinak beti dauzela, limoiakin batera. Mandarinak. Mandarinak dira oso praktikoak errekro eruateko, lanea eruateko, azukar gehitxu dako, gozuoa da, ezta? Gero, ohikuena daku naranjak. Ikusten duzu moan eguzkian forma dako, energia oso interesgarrixa, biziposa emuten dauena, eta diabetikuari fruta hau jarriko notzan bazkaldu ondoren, ez ordutartetan. Limoia, berakatza eta kipuliekin batera, gehituko eke bebaia perejila, ero asunak, baina geratuko gara limoia, berakatza eta kipuliekin, gure botikina eta lagungarrixa izan da udazkenetik. Limoiak zer iken dozku, potasio pila bat emuten dozku. Txixa eraiken dau, garbitu iken dau, baina arazo kardiobaskularra dakunean, tentzino altua dakunean, garbiketa bat gurunian ikia, urakin batera limoi ura hartzen du goizetan, limoi erdi o limoi bat osua. Garratza dau, baina garratz puntutxo bat ondo etortzen da gure gorputzerako, piztu iken dozku, martxan jartzen dozku goizetan, eta gomendioa esaten da, fruteruan eukikia, fruta honek ez egoteko olako hotza, urakin batera gero hartzerazkoan. Pomelua limoia eta naranjien artian jarriko neben. Ikusten duzu moan kolore gorrixegoa dako, vitamina zen oso aberatza da, ez da alako garratza limoia dan moan, eta beste aukera bat izaten da gozaritzen hartzeko, gozaldu baino lehena urakin batera. Emuten duzko aukera pila bat edariak prestatzeko, sabori emuteko urrorreiri, eta hola erresketako uran kontsumoa ero ura
egunien eranbin ur kantidade horretara aiaiteko. Gero daku lima. Lima edarixakin hartzeko, postrea preparaiteko, eta txispatxo bat emuten dozku, energiaz beteten dozku, eta biziposa emuten dozku. Naranja ekologikoa, azala. Azalian, usainak, aromak dakosta, bajakin aroma esentziak, aromaterapian, botikinian, betik dakotela naranja, mandarina, limoia, bergamota. Hau ez da kasualidade bat. Frutakin esentzia aromatikuak topaikia gura bozue, zitrikuak dira. Eta azala erabiltzen da botikatxo horrek iteko. Triste gauzenian, girotu nahi dunian etxeko saloia, ero masajetxo bat emuti abian bu, erabiltzen du aroma esentziak zitrikuena. Neguko ensaladak, udazken neguko ensaladak eramango daue frutak. Eta fruta horrein artean, sagarrak eta madarixa daku hemen inguruan, animau naranja sakitsuak geiketan. Naranjia, sukaldaketako bebaita, aragi batzukin oso ondo funtzionaiten dau. Beraz, atrebiu eta ikusiko zue frutak modu askotan jalikela, janda, ero sukaldatuta modu desberdinetan. Ez daitezela zuen fruteruan zitrikoa falta. Ikusten duzuen muan, vitamina pila bat, antioxidantiak, gazte mantentzeko, energia segoteko, biharrezkoa dira, naranjak, mandarinak eta limoiak. Eguzkixan energia eta indarra ekikozu. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Agur! Hau, Pamaia, eta mi esker. Egia zan, zukin beti ikasten gaude. Guain inbierdeuna da, kaso asko inbier zaitugu. Mila esker, da hurrenare zure zaiongo gea. Egia zan, ze garrantzitsua dan, eta esatugun ez bakarri zuku hartu, baizik da fibra eta guzti jan, frutu guztiak, zeona, nik limoiakin, ura limoiakin hartzen dut. Eta azukria, botatzi batzutan ez dira, bezatu goi pixka trampa dala, hobeto dala bakarrikan. Baina, bueno, aigea ikasten, eta eskerrik asko, eta jarraituko dugu hendikan zurekin asko ikasten. Eta gurian jarraitzeko, inbiar deuna da, hemen, dakaten, esne infusionatuai, behitu, sartuko izkio, hemen dazkaten, gelatina hauek, urak enduko jau, soberakua, eta, behitu hau, zer surtutzean, berua da honian, sartzen dezu, eta ikusten dezu ja nola desin iten dan, Oso garrantzitsua da berua gotia, hotza balin badao, eta gero ja ostuiten badeun asketa, gelatinak ez dia urtuko. Eta hau, inbiarretena guain, gorringokin pixka loditu, gorringokin godutena da esne hori loditu, eta gero, ostutzen danian, esne gaina arrotuta, nastu. Eta beste alde ingo deu, hemen, bueno, hau zuk ingozu, gaina, zuk nolatea esun zuku eta baitare mandarinatxoa bek zuritu, hemen jarriko izutzutan, hemen ingozuna da, baitu. Azukria bota bertara, eta atea esun zukua, bale? Azukre guztia? Bai, guztia. Eta ingozuna da, hoi, utzi pixak kolori hartzen. Azten naz? Bai, bota bertara. Eta gero hemen ingozuna da, mandarin hauek, erdibitu horrelaxe, bilak. Eta jarriko du karamelon gainean, eta jungo zea karameloi gainetik botatzen. Karamelo egiten danien. Karamelo egiten danien, guendik ez, bale? Hau be bai, ez? Bai, hori ere bai, eta zukuare bai bertara, bale? Zukua noiz, parkatu? Zukua... Igual ja? Bai, segituan ja. Ja, ziko hau karameliten pixat energia gehiago mango jot. Vale, eta honi da pixat energia. Guain kontuz, behin karamelo iteanean zua jetxi ingo dugu, bestela karamelo ikutua ona eukiko, baina gero erreitea eta gaina amargo puntu kateatzea eta etzeko komeni. Etxea pasa zaite, bai. Alde batetik bestea zeituan jutea, bai. Bueno, kontatu atorrak nola zoazte jantzita goitiora, nola mozorrotzen zatik, mozorro eguna da, ez da? Ez, guretzako, gu esaten dugu, gu ez gara mozorrotzen, gu jazten gara, guretzako marrau edo, gure jantzkera marrau ditzen da. Marrau, bai, esaten da. Aber, gu guaz zuriz, zapata zuriak, zapatak edo playerak, edo deportiba zuriak, deportibako betorako zen egun guztian egon barzara, ez? Zoze txukuna daka, neko txuri. Gero beltza bukatuko du, beltza, baltzituta dana, baina bueno. Zapata zuriak, praka zuriak, alkondela zuria, da gero, marraua edo jantzkera da, gona batzuk, telas egindako gona batzuk egiten ditugu, horrelako gona batzuk, da, goikalditik bebai, beste gonatxo bat, ez? Bai. Beste gonatxo bat. Liada indi hau?
Hau, ondo. Bai, ondo doa. Bueno, beste egona bat, hori da gure janskera. Gero, buruan, eramaten dugu. Agurtu behar dugu, Lasai. Egiten dut ni? Bai, horra jun ematen, eta guen karamelua da nautu bat. Guen jetxingo dio pixat. Bueno, da hori da janskera, baina gero, buruan, daramatzago bai, almohada sal bat, da bere muturrean daukarrelako puntilla edo saretxo bat, da gero zapi bat, da gero jartzen dugu almohada sal hori puntilla horrekin edo saretxo horrekin. Zuzendaria, guzuriz, da zuzendaria baltzez frak bat, zaztera batekin, eta oso elegante, Da gero lamiak, doazte baltzez, aurpegia zuriz, da beraien zuzendaria zuriz doa. Alrebez, kontrakoa. Jinjan bat bezala. Bai, jinjan bat bezala. Baina lehen esan du da bezala, nila, ni uste dut mundakar guztiak, eta inguruko, jende guztiak ez dugula ulertzen eratuztegun bat, mundakako lamini gabe, osea, eske, ziztulariak esan dut, gero guerdian gu, arratzaldean beraiek, eta da gero gauen, dala batera goten gara, plazan, kantaten, horrelako gauza, da, sekulako eguna da. Eta torrak esan bazu, berreun da piku, ez dakit lareun zema juntatzen zaten, lamiak bestain beste izaten dira? Ba, ez dakit, kopuru zehatza ez dakit, baina nuztu dut bai. Bai, hortik bueltan. Da ganera, lamiak gehien bat gu musikan eta kantetan oinarritutako pasakaieza edo kale jira egiten dugu, baina lamiak ikusgarria da, dantzan oinarritutako, niretzako, dantzan oinarritutako pasakaieza egiten dute, da ikusgarria zaten da, osea, ikusten dituzu, da, pasada bada. Dotoria. Bai, dotoria, oso ono. Da, lehen esan dudan bezala, daukagu hori momentu unkigarria, arratzaldeko zazpiretan, beraiek ataten die, ustut zeiretan dela, gu baskalostean ja ataten gara da beste bigarren pasakaiez bat egiten dugu, da batzen gara zazpiretan edo goiko kalien, da egiten dugu bi abesti, herri maite esan dudan bezala, da lamiak da abesti bat atara genuen, 2017an, sartzen dugu ja, ez? Hau ja karamelizatzen utzeko ditugu, eta zua jetxiko izuz lasai. Da, 2017an egin genuen abesti bat, lamiak ditzen dena, dekaro, zen bere 40. urte hurrena, da egin genuen abesti bat, abesti hori geratu da, finkatu da ja, lamien da atorren artean, da abesti osona da, ganera urte horretan jo nintzen nengo ider zuzendari, edo zuzengari deitzen didate. Zuzengari? Gariko hitz. Zuzengari deitzen didate. Da, bueno, abesti bat da, lehenengo azten da horrelako ritmo bigun bategaz, baina gero hartzen du horrelako tal, bueno, saltuak azten gara, da, baitzen duz oso ondo, no? Da, abesti oso polita da. Hau horrela ondo dago? Bai, oso ondo. Imiarrezuna da guain, behitu, goiara bat eman, nahi mingaina eman. Bai. Eta guain, ungo zeana da, hartuta gainetik botatzen, bale? Bale. Gainetik botatzen, trakatra. Trikatra. Vale? Venga, heldu horrei. Nik behitu, ja, loitu zait pixkat, hemen ostutzen utziko, eta gero ingotena da, ez negaina arrotu eta bilak elkartu. Bagoa zeharki. Bueno, eta egun hortan, ze jaten dezue? Oso ze berezi eukiko zue jateko, ez da? Bueno, tostadak, eiauteriko deratuzteko, platerrik edo, bai, ganera, pasakaiez edo, kale jira erdian edo, bi lekutan ematen dizkigute horrelako bandeja batzu tostadana, eta gu daukaguna gero... Tostadak ditzen duzu ze, bai. Esneakin? Bai, bueno, esneakin, batzuk egiten dute esneakin, eta beste batzuk ogilekin, ez? Ba, eta ogila, ogilea, ez da? Ni ganera, ez dakit, ondino, da, galdetuko dizut, zer da tostada, eta zer da torrija. Gu esaten diogu tostada, baina hortik... Torrija bat beti da, ogi bat esnetan sartuta, eta gero prekituta. Eta bestia letxe frita izaten da, esni hau bezala, kuajatuta... Tostada, gure haiek tostada. Da gero, bueno, egiten dugu horrelako... Baina tostada zuzenian ez, gazi bakalio pixkat oso zegango zu ere bai, ez da? A ber, hori da, pasakai izan bueltan, ez? Baina gero ja, baskari, ez dakit, popular bat egiten dugu polikiroldegian, ja, lauretan izaten da hori abatzen gara denok, katerin bat etortzen da indabak, Indabak, gero, arrain... Sakramentu egin, pentsatzen, ez da? Indabak, gero, okel pizka bat, igual batzutan ez dakit... izango da, sukalkia edo ez dakiz zer, da gero tostada bat, bai, hori bueltan, han batzen gara, baskarira juten gara 230 pertsona, gero hori bueltan, polikiroldegianan, baskari herrikoi bat, oso ondo, abesten hartzen gara, da gero bigarren pasakaieza egiten dugu arratzaldean, da hor batzen gara laminekin. Hau hemen jarriko eta azkarra goztutzeko, bestela ez da eta oztuko, hemen erreportea ikusten 10 minutuen ez da oztuko. Hemen usten dut, hueltaka juten naiz, ondo noanekin? Oso ondo zuaz.
Bueno, eta hemen, etxezuri zer da? Etxezuri elkartian... Esan didate, bai, etxezuri da mundakan dauen, bueno... Trampen etxia ez da, ez da? Ez, trampen etxian, Casablanca da. Casablanca da, ez. Ez, a ver, mundakan... Hemen, bueno, Gipuzkoan esaten dira soziedades, gaztronekan, Bizkaian esaten ditugu, elkartia txokoak esaten ditugu. Hau da, 1977an, bueno, herriko orain, bueno, sarrak ez diren, baina, bueno, egin zuten horrelako etxe bat hartun, da barriztu gendea, da daukagu 3 solairu, sukaldekin 2, 60 bazkide edo gara, da, bueno, da, elkartzen gara. Gure janariak egitea, gure rezetak egitea... Egun hortan ez, hori da beste egun batzuentzako, egun horretan ez. Baina, bueno, hain egiten dugu gure bazkariak, familiarekin, lagunekin, laneko, ez dakite, konpromesu bat baldin badu kasu horrelako gauzak, da gure rezeta propioak bai ditugu, ja. Gamboiak etxe zuri erara, da horrelako gauzak. Egunen baten, horrelako zerbait prestatu behar genuen gaur. Bai, horrelako bai. Bueno, gero egingo dizut gonbidapena, etortzeko egunen batean, han bazkaltzera, da horrelako gauzak, Animatu nahi, olatuena daudenien abixatu, Bai. Udan ala neguan. Uda berri janun nagoen. Ni naiz udako bebai, udako. Udan zer pasatzen da? Jende larregeton da. Han olatu honenak egoten dira udazkenian, bakizu zergatikan? Udazkenian etortzen dira borraska berriak, eta errekatikan etortzen da ura asko. Eta orduan errekak iten du hango ondarra lerroa bere puntuan jarri. Bai, da. Eta orduan gero etortzen dira itxasaldia. Egoaizea bai egoten da, egoaizeatuak bai egiten dira, dorlako gauzak. Da gero bai, udazkenean... Zartzen zegoetara? Bueno, a ber, ni zurbaria izan naiz txikitan, ni orain neurotabla ditut, baina ni bakarrik udan sartzen naiz. Da mundakan bereziki ez, Laidan ondartan be bai. Mundakan jende larri egituen da, da ni ez daukat ez dakite neurri askorik beste batzuekin egoteko egia zan, ez? Baina bai, gustatzen zaiz surfa pila bat, nire lagun handiak surfa egiten dute, da bai, mundakan surfa da, ez dakit. Orion arrauna, mundakan me bai arrauna, baina surfa eta atletike bai, ez da? Bai, atleti ez da negoziatzen, atleti da... Hora, a ber, nire familian eta nire lagun artean da, atleti da... Ez dakit odolean dara matzaguzio zer, ez? Sanokita da, baina bai, beti gangara pila bat lan egin dutugu, pila bat bidai, pila bat gauza. Da bai, ni ez dakit, beti gustatu izaitan, eta nire familian be bai, eta nire lagunekin. Odolean da kasu, zuko esan dezuna, barruan da, osea. Gaina da, aletizalea, amona, birramena, aitona, eta zenia, eta igual ikusten ari da. Nire adibidez, ba igual, zamabezeraz doa, baina beti daki zer egin du atletik, ez, eta norden hau, norden bestia, ez dut esango izenik, baina bai, baina beti da horren arloan, beti. Horrei heldu. Bueno, launak, hemen ingo deuna da, erreportai bat ikustea gungo gea, errotik deitzen da, eta ikusiko zuen bertan. Zornotzako jogurrak eta kefirrak. Jogurrak, kefirrak, gauza mordo bat diteitu, eta guantxe gaude bueltan. Ingo deuna da, hau, hemen indeun asketakin elkartu, eta hostian sartuko, Beitu, hemen indeten aia da hostu, eta guan ja bai hotzala hola, ez negaina bere puntuan dakatela, mekatxela mar, urpizkatero izan. Urpizkatero izan, baina ez oken duko jot. Ingotena daudena ja elkartu, oso ondo, eta hau ja hotzian sartuko. Lau vuelta eman, eta nola dia dakan, ez negaina, gelatina, gorringo, nasketa hau, noitu, bere historiakin, hotzian sartukoet, gortzea, hoi konfitatzen jarraituko dugu, eta gero garrapinatu egiten ditu. Baina esan dakoa, bagoaz... Errotik, ea, guazen, guantxe gaude vuelta. Hau, Joseba, aspaldiko. Bueno, gaurkoan bai, etxanotik, azalduko dutxut, zelan egiten dugun errotik esnekiak, eta bereziki kefirra zelan egiten dugun. Eta gero ikusiko dugu jogurran eta kefirran arteko ezberdintasunak. Bani proiektu honegaz 2012an hasi nintzen, 12 urte baino gehiago ja gabiz esnekiak ekoizten, eta niri txiki dati dukiot, behan ganako afizioa. Ni aititek eta mamak bai lehen ukin zabiezen esnetarako behiak. Pero nire aitak bai jarretu zaben pizkat behiakaz afizio moduan eta pizkat baserria bizirik mantentzen,
Eta gero nik 16 urtegaz, ja fresorora jo nintzen, han egin ebazan urtediko ikasketak, eta gero ja, abukatu eta gero, ja nintzen pizkat ikusten zelan alneban forma emon nire etxean proiektu bateri ofizio bihurtzeko nire afizioa. Nire esnekiak errotik moduan saltzotaz, eta errotik izenak berak esaten duen moduan, ez? Nire oinarria lurrean dau. Bedarra da nire behian elikadura guztia, nik ekoizten dut, eta gero nire behiak belar hori esne bihurtzen dabe, esne hori guk esneki bihurtzen duguz, eta gero salmenta zuzena. Horregaitik gu beti alegintzen gara esnekian kate guztia guk burutzen dugu. Arraza bigaz gabize lanean, batetik Flebik arraza, eta gero Jersey arraza bai dekogu. Ez dira behi oso esnetsuak, baina kalitate handiko esnea ematen dabe. Flebik arraza Austriatik dator, eta Jersey arraza dator Inglaterrako Jersey irlatik. Gure produktu printzipala 10 gazta freskoa, gero jogurra eta kefirra. Eta gero gazta ondua bebai egiten dugu. Ikusi dugu gure behiak, eta ikusiko dugu gure behian esneagaz, lan egiten dugu etxanoko kefirra eta etxanoko jogurra. Gaur goizean batutako esnea, ja, segituan ekarri dugu jogurra eta kefirra egiteko makinara. Hemen lehengoko prozesua pasteurizazioa da, ontsi ja pasteurizatzen dabil, eta gero ja bajatuko dugu kefirra egiteko kasuan 30 gradura esnea, eta bertan hartxigarriak botako dotxeguz. Ondo nahaztuko dugu fermentoak esnean, eta oin ontziratzen hasiko gara fermentazioa burutzeko ontzi barruan. Azken baten jogurra eta kefirra, biak esneki hartzitu bat diez, eta azken baten ezberdintasuna da esne hori hartzitzeko edo fermentetako erabiltzen diezen bakteria edo legamiak. Kefirra egiteko bakteria batzuk erabiltzen dugu, eta jogurra egiteko beste batzuk. Eta gero, fermentazioaren denbora eta fermentazioaren temperatura bai ezberdinak diez. Kefirran kasuan, 12 eta 13 ordu bitarteko fermentazioa izaten da temperatura bajoago baten, 30 gradu bueltan, eta jogurraren kasuan, fermentazio laburragoa da, baina temperatura altu hauan, 41 gradu, 4 ordu. Hon ja, fermentadoran sartuko dugu kefirrak, esnea, oraindik, eta hemen, 12-13 ordu egongo da 25 graduan, eta hemen burutuko dugu bere fermentazioa. Gero, zapore eta testura aldetik, kefirra beti garratzagoa da, beti zapore fuerteagoa handeko, eta jogurra beti da produktu askoz be suabeago bat, ezta? Testura aldetik hori da bakotzak zelan egiten duen esneki hori. Nire kasuan, nik fermentazioa kefirran kasuan potean bertan egiten dut, orduan fermentazioa pote barruan burutzen danez, kefir hori ja solido geratzen da. Ja, jogur baten testura ukingo zaben kefir horrek. Eta nire kasuan jogurra guztiz kontrakoa izan da, fermentazioa pote honetan egiten dut, eta gero nahaztu egiten dut, estruktura hori buskatu egiten dut, eta gero ontziratzen dut. Horraitik nire jogurran testura kremosoa da. Baina pasatu dira 12 ordu terdi, eta hain ikusiko dugu, zelan dauen pH-a, kefirraren pH-a, eta ja, bere pH-a baldin badeko, ja, hotz kamarara sartuko dugu. Eta ja, kontsumitzeko preste egongo ziren. Baina ikusiko dugu, ezberdintasun dauen jogurran eta kefin artean testurari dagokionez. Hemen ikusten dugu zelan dekon nata pizka bat, kefirrak, eta testura firmea da. Eta oin, jogurran testura ikusiko dugu, ikusten dugu hemen, ez dala firmea, dala likidoa, baina pizkate kremosoa, eta ontzira botatzerak orduan, ikusiko dugu ezberdintasuna. Bueno, Joseba, hemendik etxanotik ja, agurtzeko, hemen nire gustatuta errotik markagaz ekoizten dugu zen esnekiak, eta gure dozunean etxanora bizita batean, hemen egongo gara. Bale? Venga, ondo jarraitu, agur!
Hau pakepa, eta gora zuen esnekiak. Ai, ama, ze hona olako jendia aukitzia, Ze hona, bai, ganera, bueno, zornotzan daude, nik ezagutzen ditut, Ezagutzen dituzu? Bai, beraiek ez, baina bai errotik entzunta neukan. Eta ezagutzen dut behaien produktua. Bai. Eskegia esan, olako jende gehiago bihar deu, guk elikatzeko, eta guk bertako historikin elikatzeko, ez da? Claro, ez dakit kilometro zero, edo hori eramaten asko entzuten den azkenengo gauza, baina bai, gure horritzaileak, edo gure herrieko jendea... Dudi gabe, eskerrak zuei jaten dugu gain ondo. Eta horrela jarraitu, guk jarraitu berduta jaten, ez da? Bai, egia da. Bueno, beste pasioa, leheno atletikekin ibili geha, badakite bai badakazula sare sozialetan horri biltzea zure... Bai, Futbol con Salitre daukat horrelako kanal bat YouTubeen, beniri atzerriko futbola, Europako futbola, Premier Liga, eta orain Reala eta Atletik dauz horrelako Europa Ligen eta horrelako gauzak, pila bat gustatzen zaizkit betidanik, ez dakit, Greziako taldeak, Alemaniako taldeak, da orain, da komunikabide batzuk izan diate ja egiteko horrelako bideo txikitxo batzuk, arrakastako indute, da orain gabonetan, egin dut horrelako kanal bat, Futbol con Salitre ditzen da, da hor gaude, ez dakit, Errealan zalentzako da o atletik zalentzako gehiagoat, ez da? Ia esan atletik zalentzako da, baina errealentzako ez dut jenoko problemarik, errealentzako egiten, ez dut ikano problemarik. Eta zu lo ikite aldezu, etxian pasatzen zera etxetigan hori, gero bai, oso rockerua, musika zaliare bai. Bai, musika taldeta me bai, egoten da morrenduta be bai, gitarra jolea naiz, da abeslaria be bai, da, ez dakit, egia zan ez dakit zelan egiten duten gauzak, nire ingurumeko jentea esaten dit, zelan egiten duzun gauzak, ez dakit, gauetan bebai egiten duen lan asko, da, gitxika gauzak daten gara egiten. Bebai esaten da, gazteleraz, ez que mucha barca poco aprieta, baina posi biziaiz. Bai, oso posi. Ba, orduan, que apriete lo que quiera, ondo horre heldu eta garraitu gozatzen. Oye, garrapainatu hauek niri asko gustatzen zaizkit. Garrapainatu gauza bat, ez da asko jan bihar, porque hau azukre desentraka, kalorikoa da, noiz behinka ondo etortzea, baina ez da arrotu bihar. Baina hoi da, kafetxuakin ja, zozen bazkalduta gero postretxuantzako olako txontxor bat, gauza. Sekulako esaten da. Bueno, hemen nabil, hemen nabil. Itxura no dakoa, Itxura, darra doka, bai. Baitu, guain inbiar zaiona, estiakin gaino esti ikutu daka, guain inbiar zaiona da, hasiko da, momentu baten dau, buskatzen, eta orduan bai eman bertzaiola energia, orduan emango jo energia mordo bat, eta gero ateako itugu honea, eta utziko ditugu solte, eta ostutzen dianean montaia ingo dugu. Zerrekin ingo dugu montaia? Beitu, hemen da gau ja, ostu zaigun babaruasa. Babaruasa da, ez? Zertatu niño ni... Babaguas. Beitu hemen, beitu nola ostu dan, gogortu inda. Hemen dazkau gure mandarinak, gariko itxekindakuak, de bai epeltzen, eta ingo deuna da. Hoi azpin jarri, honen pixkat, bestia txapela, eta gero kurruskari bota hauek. Segurako bosta. Bakargan hau iteko beste 5 minutu bihar ditutela. Hemen ibiliko naiz bueltaka, eta guantxe bukatzea ditutenean, platera eratuko dugu gure gozogintzaka. Ados? Segurako. Ona. Aurrenengo bolatxua jarrita, bigarrengo bolatxua ere badi joa hemen barroa. Zelako postrea. Igual pixka gehiago jarriko ziot. Bai, bueno... Ez dio kalte egingo, ez da? Ez dio kalte egingo, ez. Venga, beste bolatxo bat. Segurako pinta doka ganera. Venga. Bai. Eta hemen beste bat. Horrela, xe. Vale, guen jarriko eguna da. Gainian beste mandarina bitu bat zeu karamelizatu indeune, Bai. Bertorri honea. Vale. Bueno, jende animatzeko. Igandian. Ze ordutan azaldu behar darea. Desi galtzeko eserrez. Bueno, ze ordutan, egun guztian, Egun da jai, baina, amabitan edo azten da, amabitan edo amabitardietan ja azten gara gu, da horra azten da, uste dut ni ja, jaia. Bueno, egia esan pila bat jende etortzen da, ez dau, bueno, tabernetan amaitzen da, daria, amaitzen da, janaria. Igual autobusez jutia, autobusez jutia, bai, ganera, gero zeo zer daten baduzu, hobe, hori bai, jende guztiarentzako. Baina bai, egia da, azkenean, ez da, uste dut, inguruko kilometro batzutan ez da jateko lekulik bat, ez da, jende pila bat etorten da, bai. Badakizue, ondo pasa, ez pasa, eta,
igandian ikusten gan. Hemen txeakazue, gaur elkarrekin deun, 100 gozegintza. Ni gozo bat esan nahi nuen. Eskerrak emon, zuei, da nada, bueno, gonbidapena luzatzeagatik, da, bueno, Mundakako herri partetik, danak, da, gonbidatuta zaude zu, aita gure dagoa, gure txokola tortea, egunen baten. Janaria ondo prestatu zuek, Bai, gu prestatuko dugu. Oso gatunak eata, Bai, gonbidatuta zaudete. Agur, laguna. Agur.